Kaixo guztioi, uztailaren 16 gertu dugu eta gogotsu gaude Karmengo amaren 2018ko itsas prozesioan parte hartzeko. Aurkezpen hau prestatu dugu 2018ko Karmengo prozesioa egiteko jarraiabide orokorra izan dezazuen. Prozesioa uztailaren 16an izango da Seiak aldera. Santurtziko portutik abiatuko gara Kandin alderaino. Bertan, lore eskaintza egin eta portura itzuliko gara. Joan etorria 1,8 itsas milakoa izango da. 7 aldera itzuliko gara portura eta itsas prozesioa 7:30 aldera amaituko da. Jakin beharra dago itsas prozesio hau 2008 gidoi 62 errege dekretuak arautzen duela. Zeinen bidez, navigazioaren eta gizakien itsas segurtasunaren baldintzei buruzko araudia onartzen den horrelako ekitaldietan ezargarria. Nola har dezaket parte? Parte hartzeko aldez aurretik izena eman behar da Serantes Kultura Aretoaren webgunean. Parte hartzeko baldintzak webgunetik ere jaitsi ditzakezue. Baldintzok aipatutako errege dekretuarekin bat datoz, bereziki patroiaren eta ontzian doazen kideen bete beharrez ari direnak. Segurtasuna dela eta, hurrengo hauek ezin izango dute itsas prozesioan parte hartu. Arraun ontziak eta orokorrean itsaso arraunez mugitzen diren tresna guztiak, belaz nabigatzen duten belaontziak, motorrez nabigatu beharko dute, piraguak eta antzekoak, 6 metro luzetik beherako lantza neumatikoak eta urmotorrak segurtasun taldekoenak salbu, azkenik 4 metro luzetik beherako ontziak. Ekitaldia egiteko baimenari jarraituz, erakunde antolatzaileak, segurtasun koordinatzailea eta segurtasun eta salbamendurako ontziak ditu segurtasuna bermatzeko. Segurtasun koordinatzaile eta gainerako ontzi parte hartzaileen arteko komunikazio kanala 72 izango da. Itsas prozesioan izango den navigazio abiadura 4 korapilokoa izango da gehienez. Navigazioak dirauen bitartean, saihestu beharko da pertsonak ontzi batetik bestera aldatzea. Arriskurik handienetako bat pertsonak kareletik behera erortzea da eta. Ontzietan ezin izango dira ziurtagirietan agertzen diren baino herritar gehiago joan. Santurtzi portiko ontziralekurako sarrera mugatua izango da. Herritarrak baimendutako ontzietara errazago igo eta bertatik jaitsi daitezen eta itsasaldiaren hasiera etenez dadin. Amarralekua Santurtziko portua duten ontziak euren amarralekuan egon ahal izango dira prozesioa hasi arte. Bestalde, Buiadun bidearen barruko aldea mugatuta egongo da, eta bertan Karmengo amaren ontziek antolakuntza taldeak baimendutako luzera handikoek eta segurtasun ontziek baino ezin izango dute nabigatu. Grafikoan ikus dezakezuenez, segurtasun ontzia izango da Buiadun bidean lehena, horren ostean Karmengo amaren ontzia eta gero baimendutako guztiak. Ontzi multzo honen alde bietan segurtasun taldearen ontziak joango dira, hau da, segurtasunerako 2 ontzi eta ur motor bat albo banatan. Gainerako ontziek Buiadun bidetik kanpo nabigatu beharko dute, albo bietan paraleloan hain zuzen. Lore eskaintzaren tokira heltzen garenean, segurtasun ontzi bik, albo banatatik gainerako ontzi parte hartzaileoi adieraziko digute, lore eskaintza egiten den tokiaren iparaldean jartzeko. Luzera handiko ontziak lore eskaintza egiten den tokiaren hegoaldean geratuko dira. Lore eskaintza maituta, etorritako bide beretik itzuliko gara portura. Arestian aipatutako urrenkeran eta ontziak elkarrekin gurutzatu gabe. Arriskutsua izan daiteke eta. Azkenik, gogorarazi nahi dizuegu, umeek igeriak jantzi eta helduek lagunduta egon beharko dutela. Zaindu ezazue ingurumena eta ez bota hondakinik itsasora. Karmenko egun ederra pasa dezazuela opa dizuegu. Eskerrik asko.